Gadiko da, galdera pare bat zuretzat, Gernika batzordeari buruz. Yes. Eta, lehenengoa izango zen, zein izan dan edo zelakoa izan dan emakumeen presentzize Gernika batzordien ibilbideen zier. Galdera pare bat zuretako ba. Bota. Lehenengo guzteko eta kakitze zure iritzize instituzioan aldetik zare memoria lantzeko modu hori edo Gerniken. Nire galderi da, zuek biher pilo bat egin duzue, Gernikara, da memoria historikoa eta ez. Da, gaztien begizitatik edo zuek gaztiek zelan ikusten duzu zen. Gernikekoa nazela esan otzienetik eta eurek bereuek erbaztien Gernika kuadro pinteta dauen muruan zatire. Eta esan otzen niamengoan az, eta zizanien berabe bai, datando kaboz, ordutik aurrera beti galdetzeztie da Gerniken zelan zauzie da, herriko dana zelan zauzie da. Galdetu gure dutzut beste ekimen bi, niretzako simbolikoena direnak, direla Kandelan manifestazioa eta Sirenana. Eta guzteko idazten, kapazaren kontetako nundi datorren zuen Sirenaren historia, ze urtetatik, noren idea izan zen edo... Eta pare bat pregunta egotzetez, hori belaunaldi ondorengo belaunaldi zen ingoren ba. Eta zer desberdintasun topetan duzu zure garaiko gazte eta hasi zinenien batzordien, eta gure garaiko gaztiekin.